Hementxe gaude dagoeneko Granadako zentroan eta hasi gara ja da lehen zale txuri urdinak ikusten eta hementxe ditugu batzuk. Kaixo? Kaixo. Bueno, zerk, argi dago zerk ekarri zaituzten honea, finala, bueno, nolari izatete bizitzen ba, atari hau, finalaren atari hau? Ba, ilusia handiarekin eta gogo askokin ikusteko neskak eta animatzeko eta ez dakit, ba, pixkat bultzatzeko, ez, Realaren talde femeninoa. Eta, bueno, gaueko finala nola ikusten duzu, Atletico Madrid, aurkari zaila da, baina nola ikusten duzu? Ba, ninek optimista, nahi, ez dakit, partidu bakarrera da, eta nik uste gai direla partidu aurrera ateatzeko. Atletico Madriden dakan maila oso altua da hori argi dago, baina esperantza guztiakin, bai, bai. Eta zuk? Nola ikusten duzu? Bueno, zaila dirudi, ez, behai, bineo, muste indarrekin irtengo behala, eta... Eta hortxe, borrokatuko da. Bueno, nondik zatozte? Mutrikutik. Eta bueno, pentsatzen dut finala bizitzeko gogoz, ez? Bai, eta kopi etxera emateko. Ere baita, ez? Bai, luzu handi egin gatoz. Nola etorri zerate, autobus? Geure kontura, ostegunean urten ginen Mutrikutik, atzuen ginen pixkazte turismo Granadatik, eta gaur ja Kapufolea. Nola ikusten duzu finala? Hombre, Atletico Madrid baten aurkara, baina positibo eta berkopiera maten duen guk, eta gero, ano eta jun, bizar Real Madridekin ikusten eta antxon ospatu danok, neskak eta mutilak. Guk geuk eman bihar dixeu animuak. Zedana mutila dira eta ez, neskak ere bai. Oso, ondo ba, eskarrik asko. Zuei. No, aita labak, kopa ikusten eta kopa etxera eramateko asmotan? Hombre, alba da. Zai izango da, baina bueno, gutxienez hemen gaude bultzatzeko, eh? Ze animo emango diezu, gaur neskei? Animo asko. Nire ustez diskatzaia da, baina esperientzia oso nahi izango da. Berezia Alabarekin halako egun bat bizitzea, ez da? Bai, oso berezia. Bera futbolaria da eta nahizun derrigorrez etorri eta hemen gaude bultzatzeko. Ze taldetan jokatzen duzu? Turin. Turinen. Errenteriarrak, hortaz? Hori da. Kopa Donostiara eramateko asmotan? Hori noski. Goguk bai, ego, bueno, eguna ospatzea da, jai litxi dira eta asko indute, eta, bueno, horrekin ja, merito horrekin bakarrik, oso zaila. Zun nola ikusten nahizu? Bueno, beraiek egun txarra egiten malte eta guk oso ona, ba... Aukera. Bai, aukera, bai. Baina, ne ustez, aukera guk hau. Bai, aukera bat, hode, partio bakarrea da eta mendenetatik gertaiteke. Oiartzundik, goizutatikan eta bizkaitikan, bai? Bai. Eta kopa etxera eramateko asmotan, ez da? Dudi, gabe, ala nahi gunuke, abertzi zuen ala flauta, gaur.